Por lagunok, hemen gaude bueltan lehen honetan lehen Japanese gehiagorekin, hemen ikutxeo nuen lekzioa bukatu ostean, eta, ja, atzirekin gutxe egingo dugu. Agertu zitzaizkigun honen misio, bigarren mailako misioak egin ditzakegula, gaseratuko dugu zer den? Oh, Misaki iragusten egonda niri Japonia da. Oso divertigarria da, baina bakarrik gauza pare bat ikasi egin ditut. Erakutsiko ideia badaukat, erakutsiko dizut ikasi duena greetings agurtzeko. Eta bera erabili alduzula inguruko jendearekin. New quest, greetings, vale, ongi. Hemen dago ikasi egin dudana. Goizean denean, ohaio gozaimasu. Hori, egunon da. Venga, urrengokoa. Buenitza, eguerdia denan edo arratsaldea, esan aldiozu jendeari, konnichiwa. Errez, ezta, konnichiwa. Eta gauean, konbagua. Hori da, konbangua. Bale, eta gauean denan, konbagua. Eta hori da, ikasi den guztia, ezta, bai. Goizan, ohaio gozaimasu. Eguerdian edo konnichiwa, eta gauean konbagua. Eta esaten du gure memoria proban jartzeko, jarri inguruko jendeari esan. Inguruko ditu, bera haiek inglesez erantzungo digutela, eta guk japonieraz erantzun bar diogu. Good evening. Ohaio gozaimasu. Kaka. Good morning. Ohaio gozaimasu. Vale. Neskatoneri. Good day. Konnichiwa. Tikoari. Epa. Good evening. Konbagua. Vale, gabon. Vale, hor nire egun ez lehata. Erreza. Oh, egin duzu! Oso orgulloso nago nire lehenengo ikaslegatik. Eta nola esan, goodbye, vale? Goodbye esateko, agur esateko dago. Nola zen, jane, uste duzala, itza, jane. Eta gero, denean, ez duzunean, inoiz gehiago ikusiko tipo horreri, zehosegatik, igual ez duzu ikusiko horreri, esan nahi duzu, sayonara. Bueno, men sayonara gusten digu, pizkat, tipikoena delako. Baina, bueno. Oh, bostun diru eman digute. Eta, bost, mesaberteko lehen eragusten digu. Vale. Hemen no irekita. Skill. Oso nena. Vale. Eta diru pizkatzua deko. Oso erosi aldugun. Eta botako gara aventurara berriz. Vale, a ver, bui. Bokuto, espata bat. Ezin du inor erabili, vale, ez du merezir esto. ¿Ves? León. Vale, león. Azlopak. Azlopak interesgarriak da jartzeko. Azlik eskutua eraban dezake, hartuko diogu, eta gero jebiko bat baita ere.
Bera, eta ea goratzen nahi zen nola ekipatzen zen, Eman segundu bat. Ekip. Eldrik. Vale, eta aksesorioa. Venga, primera. Eta orain salduko dugu bestea. Sobran dekogula. Zel. Armor, hau. Sobran dekogu. Eta orain bagoaz. Gutxenez bat, bagaz pizkatzu bat gehiagorekin doa, beraz ondo. Eta orain goaz gure maizoaren gana, ea zer esaten digun. Kaixo, berliz, division lesson, continue with a new lesson, cancel. Ah, vale, orduan joango gara gora eta joango gara pizkat mapan gora, ea zer topatzen dugun hortik, porque beste lekzio bat oraintxe bertan ja, nahi kotxo da, Castor Mas, joango gara adibidez. Espera. Nola joan behar gara? Ahí va, igual ezin da joan inora, igual ona bera. Let's head to our destination. Ezin da gure... Eta nola joan behar gara, eski. Crest. Ez, hau ez. Status, ez. Ez daki nola joan behar garen. Baina, bueno. Porque basoan dira lehenengo mailako... Hemendik hartzen dira bakar lehenengo mailako... Txaiak. Edo, esan dezakegu. Bueno, orain igual ez da... Baitu, lehenago esan. Vale, answer. O Susara. Susara O. Eta Susara O. Ole, hostia. Vale, beste argita garbi ez da. Jakinda hori minio egingo ziola, hostia. Bestea... Hau uste dut. Bakoitzak bat. Ole, ole. Vale. Ez que ez dakit, erain esaktuki zain behar duen. Igual pergura da beste elizio bat. Jasotzea. Jongo la mendik. Porque... Mendiren eginda dago. Teorian, baia. Beitu, Q... Dakutenarekin gu eta goikoa ki behar bada espada bestrat kura eta ez espada, peskat jode vale. Ay. Vale, está. ¿Qué? Aquí. A ver, no sé. Hemen ditugu ya, vale. Claro, beste eta haien dakutenak. Ez. Ez, jodi. Piskat. Alzheimerra daukat, Nabaltzen da, ezta? Wow. Bueno, kakeki gogu ezin da izan. Osa, kakeki gogu ezin da izan. Ezin da kakeki gogu. Eta zaz ezin zozu ezin da izan bez. Dakutenak dutugulako.
Ba, holan egin beharko dugu. Go, ez naiz gogoratzen, Gi, eta G. Sebez, Sebez. Vale, orduan, zazez izozu. Ietako bat izan behar da. Za. Ze. G. S. Kego, ez dut asmatzen, Hemen nakatuko gaituzte. Orain sodala eta nik ja tiro egiten dut. Hotako bat izan, oza, ez ez dago... Ez dakit, oza... Ez da so. Ai bala. Txuleta bilatu beharko ditut, interneten. Altzheimerra daukadalako. Altzheimerra dudalako. Porque ez nizko goratzen... Zein demontle den. A ber, Man segundu bat. Taka. Igual bat egoeto hartzen dana. Vale, habito bombago. A ber, Man segundu bat dira. Utzen ez. Hanna. Kantzekoa da, orduan da ga. Kantzekoa bada, ga izan behar da. Klar, baina ez eta gertzen. Epa, itxoin. Frogatuko dugu garekin. Nik uste dute frogatu dugula, baina... Baina bada espada. Gada, bai, gada. Epa, gada, eta nik uste dut erabili dudala, ja daga, eta ez dit... Eman. Nik uste, vamos. Zein kaso asko, baina nik uste dut ga erabili dudala, ja da. Baina, bueno. Korreka egiteko zen. Zertakin. Bale, hemen izan zen, nagun horrekin egin genuna bordun ez dago SBS egiteko. Orduan teorian, urrengo lekzioa joan behar gara. Zeren eta... Ez dago... Hau ez dago beste bide bat. Bale, a ber, Muy kostu duela I. Nago oso ziur, baina... Ez da I. Txuletekin nago, porque pizka bat... Vale... Urrunetik... Zuek atxo ikusi zen duten bideo, baina nik duela bihazte egin nuela bideo. Orduan pizka bat, Alzheimerra. Eta bestea... Ez dauka ezer, simplea da.
Oh, esto ya está cuadra, ¿ves? ¿Qué? ¿Qué da? Ahí va la leche, ¿qué? Es que benetan, osea, hau hartzen baduzue, iaia behiratu bideoak edo jokoa egin jarraian, porque bestea txartu biliko zarie. Hostia, min, golpe batetan. Nik beste bideo bat, ez. No, bideo bat. Ba, orduan... Urrengo lezeola botako gara. Que ez dago... Principio ez dago ezer gehiagorik egiteko. Beatuko dugu herrian zehar, hortik... Abitu. Bigarren mailako misioak daude hemendik, be. I love... Vale, usteko ditu... edari refreskanteak. Eta, bueno, tipoari janari japonela akutsi diotela. Venga. Gunetzen gaitu... Beitu, vale. Gamontatu gaitu edatera, vale? Kanpai, vale? Kanpai hitza da... txintxin. Gure txintxin esaten dugutan, kanpai! Baiek, kanpai! Vale? Cheers, inglesez cheers, hori da. Hori da, zein alkohol, edaten alkohola eta bar. Txin, kanpai! Kanpai. Errez ezta. Vale, edari batzuk eskatu dituela. Vale, drink order, osea... Sí. Pesete, in. Barru, vale, barru aldea, esposatzen dut. Hau. Hau zugaldea da, vale, las he hecho. Gara, a ver, quest. Take order to the innkeeper. Izango da, hemen di, suposatzen dut. Hemen barruan. Bai, edari batzu behar ditugu. Vale, eman digu edariak. Etaren onagoaz. Tipoaren gana. Ramune. Vale, this is Ramune. Hau ja sartuko digu zeurazki japonean ja. Vale, limonada txeko zoze. Ikusten ganez. Ramune. Vale. Ramune, oza, azkenean kristal... Bueno, zaten dugu kristalean da torrela eta hori, eta betorrik usten gaude, suposatzen ditu torra, kompenesi datxita. Matcha. Tea da, vale? Matcha. Te bat. Koji. Or koji. Eta kafea. Kafea oso popularra dela Japoniarran eta... Aurkitu aldela kantz, botetan. Dena ustetan una batikoa, kafea da. Ole! Arz esaten digunek. Vale, janera ustoko duela, bera... oso laki, oso sortu da edo, Misaki etorri dene, eta Japoniako janarian sartu dutiela. Venga, eta gomidatzen gaitu jatera. Itadakimasu. Hone egin, japonerraz, itadakimasu. It's a bit like saying, let's eat, bai, hori da. Or thanks for the meal. Bale, izan behar da, bale, Japonian bete izan behar da, jaun baino lehen, izan behar da, itadakimasu. Eta lehi hau, norbetik mazale, porque ez esatea izan daiteke errespetu falta, baita ere. Hori kontuan hartu. Itadakimasu.
Let's eat, itadakimasu. Erreza, anime askotan asko gertzen den hitz bat da, ez naiz asko paratuko hemen, bale? Hiru ronda, bale? I will tell you your name of one. Vale. Takoyaki. Takoyaki. Vale. Osea, takoyaki da, olagarroa, bater da, ez bene el txarto, mantequilla edo horrelako xose. Takoyaki. Hostia. Oh, Takoyaki. por un C. Eta, gauza arraroa da, Soba. Urren bigarrena. Soba, vale. Tlamen antzekoa. Soba. Ah, orduan be. Eta azkenengoa. Sashimi, vale, sashimia bai. Sashimi. Bueno, bai, komien ertan zez da, eta hauz totala, hori da, jeje. Vale. Vale. Eta honekin ja, nik uste, bigar mailako, bitu, mendeko bestu, bai, ingo dugu dita batetan. Kaixo Whippersnapper. Ez ustezen. Zer kaltzen dizu ona hemen, gaur? Bueno, jaun haundi, nagusi bat edo galderatin aldizu. Badakizu nola esaten den urteak, bale? 5 urte ditut, 10 urte ditut. Japoniak ez? Ez! Ere gutxiko dizut. Your age. Nansai desu ka? It's quite ezin esatea, bale? Oso horrezatela esatea. Nansai desu ka? Bale? Desu, eta itadakimasu bezala, u hori galtzen du, bale? Ez da hauskatzen, bakarrik idazten da, baina ez da hauskatzen. Nansai desu ka? Nansai desu ka? That's how old are you? Bale, zenbat urte, bale, galdera da. Hori da, galdera da. Japonieran, bale, interrogazio, guk dekun interrogazio hau ez da existitzen. Teorian ez da existitzen, orduan teknologikin, bai. Teorian ez da existitzen, orduan galdera markatzeko, intonazioaz aparte, ka hau jartzen zaio amaieran, bale? Nansai desu ka? Zenbat urte dituzu? How old are you? Nansai desu ka? Nansai desu ka? Nansai desu ka? Venga. Eta hemen esaten dugu, bale? Nansai, esan nahi duela, what age, oza, zenbat urte, bale? Guk euskera zenbat urte, nansai. Des, da ditza, bale? Izan aditza kasu honetan, bale? Orduan, nansai, zenbat, des, aditza, bale? Oza, azkenean, japonean esaten ari direna da, zenbat urte dituzu. Bale? Azkenean, eta fikatzen bazari, iaia euskaldunako bezala dira. Zenbat urte dituzu? Edo zein da zure, zenbat urte dituzu? Zein da zure edadea? Baina ez da konkretuki galdera bat. Claro, formala da tezka erabiltzea, bale? Aditzen amaieran, beti. Aditza, japonieran beti euskaldunako bezala amaieran. Eta ez dago inlako marka. Marka da K. K hori da galdera marka. Naiz eta zuen esaten, baina K hori da galdera marka. Ba, eta esaten du, batuta, denak batuta, bale? Nansai, zenbat urte dituzu, deska? Zenbat urte dituzu? Bale, esaten digu, kalo, what age are you? Bale, ze urte dituzu, bale, baliogarria dela inglesean. Baina, baita ere esan aldezuela, how old are you? Azken finean gauza berbera da, baina bestera esan da. Bi traduzioak ondo daudela.
Eta orain erantzuna. Papa bajatu zu diferent, karo, ikasi hori ditugu zenbakiak ditzoin. Orain, segundu bate matematikazue, alde batetik apuntatuko dut. Nola galdetzen den, eta nola itz ni san, hori dira zenbakiak, bale? Nansai deska? Eta hau da, zenbat urte dituzu? Nansai deska? Eta erantzuna. Bale, esaten digu. Zenbaki edazterakoan, gure zenbaki normalak idatzi alditugula baita ere, bale? Hor agertzen dizkiguna, gure erromatarrak ez, guztut direla, gure zenbaki guztut direla arabiratik etorriak. Latinatarrak dira erromatar zenbakiak. Joar, hogeita bat, ostia, ez da ibili urrun, Erantzun behar dugula, hogeita bat, zaitez. Zai, suposatzen dut, ditu dezakit. Nan zaitezka, how old are you? Urteak eta zaitez. I am, tarari, years old. Hori da, zaitez izango dira urteak edo. Urrun erantzuna, izango ditzateke urteak, bale? Zaitez. Adibidez, itz zaitez, urte bat daukat. Ni zaitez, 2 urte ditut. San zaitez, 3 urte ditut. Eskerrik asko entzuteagatik, nagusia naiz, baina gauza asko erakutsi aldigu jende nagusia. Eta honekin nik uste dut bigarren maila komisioak egin ditugula. Ezta? Bai. Listo, hemendik utziko dugu gaurko saian, hurrengokoan ja jarretuko dugu beste lekzio batekin. Espot gustuko izan duzuela, gustuko baduzue. Betikoa, dakizu zer egin, nik benetan adibidez nan zaitezkaz nekien, nik asko ikasten ari naiz, zuek be asko ikasten ari zariera, zaindu eta horren horretan lagunok.